Eta beste behin ere, Ameriketako Estatu Batuetara goaz, izan ere, beltza izatea arriskutsua da benetan halako salbuespen egoeran bizi den estatu anitzedun kontinente kasik handi horretan. Donostian, sirena hotsak, aterpetxea zabalik, ez zela zabalik, temperatura gora berak, goazen Donostiara bertara, Oiane Larretxea. Gabon, ikusi dugu, ikerketa lan bat egin duzula, publikatuta behintzat, nahi duenak xehetasun gehiagoz badu jotzerik, nahi zera garara. Zer da gertatzen ari dena sirena aterpetxearekin, protesta ugari izan dira azken egunotan, temperatura bajuak, negu gorria etorri den honetan, etxerik ez duenak kale gorria besterik ez duela, eta azken albistea esan dezagun itxita ez zegoela itxita, turistek behintzat bazutela bertan egoteko aukera? Bai, goazen testu ingurua jartzera, Donostiak baditu udal baliabide batzuk, kalean lo egiten duten personei babesa emateko neguko gauetan, baina plazak ez dira nahikoak, izan ere gutxienez 250 personak lo egiten dute gauez Donostian bakarrik. Orduan, muturreko hotza dagoenean irekitzen da La Sirena izena duen zehar, aterpetxe, arruntza, turistentzat, ez turistentzat irekita dagoena. Zer gertatzen da, muturreko hotza dagoenean, irekitzen dela kalean lo egiten duten persona hauei. Urtarrilean negu gorria etorri da, esan duzun bezala, eta 8 egunez jarraian irekita egon da, eta halako batean ostegunean zerbitzua itxi egin zen. Norabaiteko justifikaziorik gabe edo udalaren aldetik inolako azalpen zehatzik eman gabe. Zer gertatu da, asteburuan zehar jakin dela, modu nahiko berezian izan ere irrati batean emandako elkarrizketa bidez, Iturriek eman dute jakitera, pasadan asteburu honetan turista talde batek erreserba bat egin duela denbora bat atzetik eta hura errespetatu da. Orduan noski, eragile sozialetan eta hiritarren artean eskandalu bat dela komentatu da eta tamaldu da utzi dalako jendea, babesik gabe, 2-3 gradu egiten ari den gau hauetan. Hori da auzia. Orain turistek alde egin dutela, atzo gauean igandean berriro ireki da persona hauei gau hauetan babesa emateko. Azalpenik izan dezake jardun honek, bitxia baita, bolo-bolo ondu den gai bat izanik, egun batzutan luzatu izana, azkenik puntu honetara heltzeko. Azkenean gertatzen da, egia agertu egin dela zein da. Esan dute, besteak beste arrazoietako bat izan dela, turista hauen reserba bat zegoela. Zer gertatzen da, solapatu direla nolabait turisten reserba hau eskubidea osa dutela eginda zegoelako eta baino lehentasunezko behar batekin dela kalean lo ez egitea. Orduan ez diote eragile beste udal baliabide batzuk badaudela, adibide bezala jartzen dute Uliako uba aterpetxea eta bazegoela aukera turista hauek hor kokatzeko edo badaudela medioak ere, medio ekonomikoak, turista hauek ostaturen batean
kokatzeko, hau da, ordainpeko ostatu batean, baino gutxienez lehentasuna izan behar duela inork kalean ez dezala loer. Oian Larretxea, zaitu gehiegi luzatuko, baina atera genezake ondorioren bat, etxerik ez duen hori izenik gabeko kasik izaten dela, eta akaso empatia gehiago, erakunde publiko, zerbitzu publiko eta norbanako edo eta ingurutik igarotzen den edonoren aldetik? Bai, ez dutela izenik, ez dute aurpegirik askorentzat, baino pertsonak dira, eta gu goxotxean gauden bitartean jendeak kalean lo egiten du, bizirauten saiatzen ari da. Orduan nik uste dut irtenbidea nahiko sinplea dela, eta eredugarria izan gaitezkela, eta da horrelako zerbitzuak turistei begira neguan itxistea, hau da, zerbitzu hori ez eskaintzea, eta benetan behar dutenei eskaintzea. Urrun ikusten dugu akaso ez da, askotan kale gorrian geratze hori, baina akaso ez da, uste bezain urrun ez da? Bai, urrun eta gurekin ez doan zerbait, behin etxean sartzen dirala badirudi, arazoa edo errealitate hori ez dela gure errealitatearen parte, baino aki gauza da diote, eta Donostin bakarrik gutxienez 250 personak egiten dute lo egunero, gauean lo kalean, eta negua oso gogorra da. Oian Larretxea, Garagunkariko kazetaria, eskerrik asko kolpez kolperi kaso egin eta tarte hau eskaintzagatik, laster batean ere espero zaitugu, eskerrik asko, muxu handi bat. Eskerrik asko zuei, muxu. Alaxe, kontuak eta komeriak eta kolpez kolpe lantaldean erredakzioan buru belarri zintzo sartu da Jenny López lankidea, eta bertan duzue geure gaurko ekoizpena, frantsesa altzara, baduzu tokia, aterpea eta ongi etorria turisten hiri handi honetara, aldiz ez baldin baduzu txampon edo sosa askorik edota behintzat turista kategoriarik, kale gorrian geratzeko arriskua. Dagoeneko kalean daudenak, baina argi Donostia aldeko biztanle askoren muga baitago hortxe. Aizue, Donostiari buruzari garela, Odon Elortzak, adio kongresuko eskainuari, ez omen du bere tokia bilatzen bertan Donostiako alkate urte luzez, 20 urtez izan zen berberak. Beraz, Odonen adioak gaurko politikagintzako albistetako bat. Eta aktualitate gaiekin segituaz, aizue, gaurkoan ere irudimen pixka bat izan da, geure baratzako ardatzetako bat. Hakuna Matata, hori bai itzela. Hakuna Matata, bizi aukera. Lagun artean, alboratu penak, kezkata lotzak, ikutara, Hakuna Matata. Ara maioragoaz, esan dizugun bezalaxe, eta gauza interesgarri buruz aritzekotan izan ere, entzun duzu bukaeran filosofia ote, filosofian lizentziatua bai, horretan bigarren hezkuntzako irakasle ere bai, baina alkatetzan lanean buru belarri azken urteak, Ara Maion Lierni Altuna, eskerrik asko gaur geurean izateagatik, galdetuko dizut, filosofiaz hartzeko gaia ote den basurdeena? Nahiko filosofiakin hartu beharreko gaixe da. Eta bolo-bolo dabilen arazoa edo auzia, baten bate irakurri diogu, akaso hirigunetatik urrun ikus daitekeela, basurdek eragin dezaketen kaltea edo basurde asko egote horrek. Zer da gertatzen ari dena? Urbanita bati nola azalduko nioke basurden auzia? Basurdi gero eta bizion dauz, eta arazo asko gortzen dabi, berez landagunia azkeneko 65 urte, eta izter bongare danote, eta landagunien dizigaren horre ez dugu horren beste
zaintzen edo kontroletan edo horrenbeste bizilan dagunetik gure artasun moduen. Orduen basurdiak eta gehiago dauz. Basurdiak eta gehiago dauz, eta orduan landagunie eusten dozen jendiei, komplikazio asko sortzen dute, ez dakit, behialdei kriston triskantzak idiritzen dut eta gainien, bere saietan, nahiz da bere lana duki animali batzu duteuki eta inguru eta zelaixe mantentzeko apostu nahi, erakusten zabetzen iruditzen moduko zelaixek izten dute, udaberrexen edarrazi ditu da, baina horre ezkabatzen bedarri, eta arazo asko. Ederki, eta alako gai batekin, alkate baten ardura zein izaten da? Konta eguzuz, badakigu burua uste dezentekoa izaten dela, herritarrekin lan egin, zerikusia izan dezaketen entitate publiko-pribatu festa batekin kudeaketa lanak, nola kudeatu behar du hau alkate batek? Hortxe, alde batetik, honek ere azkenien ezin egonen bizet urten dago eta bat izan bagoten direla, iztarik guztitzen da biela, nekazarizek eta betzainen kantote da, orduan iztarizekin, aprobat, guritoketak alguna pakia aproba jartzie, zintu dien eraso, bat ez errealidea mai gainet, eta apurua foru aldun sekretu eskundenak une gauzak arantzeko, eta berakin bebai aproba zubilanak iztie, herriko ezin egonak foru aldun dira eduteko. Eta kasu honetan, hori ez, gure laguntza eskaintzako bide horretan, pentsau dugu beste bat konotuen belarra zizkie eskaintzie zaltiek dituen horri. Beraz, udalak beste behin ere, gertuen dagoen erakunde publikoa izan da, laguntza eta bitartekaritza lan horretan ahalik eta gehien egin. Foru Aldundiak ondo tratatzen ote du Aramaio? Foru Aldundiak azkenean ezaten dago, ez? Eizabarrutia udalarena da, udalak kobratzen dagoela zerbait horregatik, orduan hortik udalak tiratuliko laukela, baina ezkarazkoa ustez mita ondixau da. Orduan egon ematen da Foru Aldundia jarribiko da, ez dakit, nezkotuzte basurdien kalkei konponbide handirik emun leikenik, baina bai igual prebentzio zelaixek besteko laguntza beharko ginuten. Beraz, baso eta landagunearen oreka eta kudaketa horretan urratxik gehiago, akaso ardura zuzena duten erakunde publikoa, ze bestela badirudi alkateon ardura dela, halako auzi bat gertatzen den bakoitzean irten bidea, konponbidea eta kasi miraria bere alakoan ekarri behar duena? Bai, eta azkenien basurriak edo orkatzakoa zaukien mugarik, eta igual batzutan Aramaio duna parteko kalterik ez, baina ondo berritzen da, eta iztarixek behatzen magoen dut, eta nik uste dut udalerri izetatik kanpoko arazo badala, eta gube bai parte gare, eta lagunduko baldugun hortan, baina uste eskumena beste urtu dautiela zintu. Azken garaiotan, Aramaio aktualitatearen erdigunan ikusi dugu, eolikoengatik ez dizugu gaur galdetuko, baina basurdeak gaur, bestelako hondakin toksikoak ere azaleratuko ote ziren. Bat baina gehiago jakingo, ote du Aramaio non dagoen? Esango dizugu, Aramaio ez ahaztu, Gipuzkoatik gertu dugula, baina Arabako herri txiki esan dezagun, baina lurralde askoko udalerria dela. Bukatzeko, hainbeste lur daukan herri bateko ardura edukitzea nekosoa ote da, Lierni Altuna, Aramaioko alkate? Bai, nekosoa da. Lurrak, industriak edurua moten dago, lurrek duruko mina moten dago. Ez da baloretan gu gure basuekin aportatzen duguna, hemen inguruko herri eta provinzi eta hori dena. Baina, baki guztien arabera kalkulatzen duen horre gauzak, Ederki, esango dizugu gainera Aramaiok aberastasun handia duela, ondo esan duen bezalaxe, beraz ezagutzen ez baduzue, ezagutzeko aukera ere luzatzen dizuegu, bertatik behin baino gehiagotan igaro garenak. Lierni Altuna, Aramaioko alkate, badakigu burua uste dezente badituela, halako lurrak dituen udalerri bateko arduradunak, zorte on guztia eta geure animoak kolpez kolpetik. Eskerrik asko. Hakuna Matata. Eta urrun joan gabe, Gasteiz, Oion eta Laudiok emango diote hasiera kuadrilla arteko bertso txapelketari.
zuen bukaterako. Hori ez da izango gure kalterako. Aurrera egin eta ez joan atzera, guapoa dugula gaurko egoera. Venga, segi guztiok atzetik aurre, eroiko. Zabatza zartzaroan, arrotuta luzaroan. Eta kontu akaso seriotxoagoetara, eta askorentzat ezagun honezkero. Apostu etxeak akaso garai batean belaunaldi batzuen kontu izango balira bezala, ez? Gaur egun auzi garrantzitsua erdigunean eta arazo larria badena ere bai. Apustu etxeek gero eta gazte gehiago erakartzen dituzte. Aspaldi da gurean daudela, hala ere azken hamarkadan asko zabaldu dira. Batez ere 2008ko krisiaz geroztik. Agora sozioekonomikoa aitzaki hartuta, hor boom bat egon zela. Boom bat alde batetik hain zuzen ere egoera sozioekonomiko gogor horrek ematen zituen baldintzengatik, hau da langileria edo herri sektore zabalak nolabait heldulekurik gabe eta zerbait atera nahian zeudelako. Eta bestetik, azkenean ere kapital handiek merkatu berriak esploratu eta inbertsio berriak egin behar zituztelako eta hor ikusi zuten negozio egiteko parada handia. Orduan, horrek inbertsioen ekarri zituen eta digitalizazioaren bitartez ere, ez dakite, esan daiteke esponentzialki hasi zela jokua. Egun edonon aurki ditzakegu, batez ere langile auzoetan barra hasi dira. Izan ere, klaseak etengabe zeharkatzen du joko areto nagusia. Langile klaseari errentak etengabe erausteko modu bat izan da. Bizkortu eginda gainera, joko mendekotasuna garatzeko prozesua. Enpresek jokalarien inguruan sortzen duten gizon zuri eta arrakastatsuaren estereotipoak irakartzen ditu. Gizonaren perfila badela arrazoi jakinengatik, ez? Uste dut hor badagoela lehiakortasun eta handitasun joera bat, eta nor gehiagokan ibiltze horrek nor jakin gehiago edo nor, ez? Eta hori ere aukera bat bezala baliatzen da, eta bai egia da, gizonezkoek eta gizontasun jakin bateko jendeak asko ere errezago bat egiten duela jokoarekin. Eta egia da, ere, azkenean hori dela ere jokoaren bertutea, ez? Nolabait jokalari hori eta negoziorako bitala den pertsona hori alienatzea eta ikustea, ez dela arazo bat, dela besterik gabe aisialdia pasatzeko beste aukera bat. Azken batean, jokuak ez dakar onura ekonomikorik. Herritarrak ludopatizatzeko modu bat dago, kapitalak onura ateratzeko dauzkan tekniken barruan. Arriskua da eta arrisku oso handia. Gizarteak momentuz ez dugu ikusten, problema hori edo gaixotasun ere daukana bizitza normala egiten da, baina benetako arazoa da eta geixoa eta hori tratatu behar da. Bai, arriskutsua da, ze al final azten zara eta ez zara ez duzu kapazitatea gelditzeko. Osea, da bizio bat. Sarrera bonuak, sariak, gazteek gero eta gehiago jokatzen dute jokora. Gehienak gizonak dira, eta jokatzen dutenen artean ia erdiak uste du jokoa ez dela arriskutsua. Mediterraneo itsasoa hondamendi gunetzat ez dute oraindik deklaratu, baina ia €1.000.000 isuna izan dezake ordain aitamari ontziak, izan ere Espainiako gobernuak berau kudeatzen duen itsas salbamendu humanitarioa gobernuzkanpoko erakundeari isun hori ezarri dio, besteak beste larrialdi planik ez edukitzagatik, bertan lanean ari direnak behar bezala ez erregistratzeagatik eta bertabar. Aldiz, saulatutako bizi guzti horiek erregistratu gabe
egoteak ez du arazorik ekartzen. Hori beraz Mediterraneo itsasoan eta gatozen, erretreta akaso baten bat baina gehiagok ez daki. Zer den pentsio sistema Ipar Euskal Herriari zein Hego Euskal Herriari bete-betean eragiten dion auzia eta krisia ere esan genezakeena. Beraz, egunotan greba, zaratak, soinuak entzun ditzakegu Ipar Euskal Herrian, Hego Euskal Herriko baldintza hobeak izan arren, bertan erretreta erreformak oraindik ere berriz atzera eraman ditzakeelako urtetan lortutako garaipenak. Esate baterako erretreta edota jubilatzeko adina berriz ere atzera eramatea. Eta bestelako auzia, Euskal Herriari dagokion prozesua Ipar Euskal Herrian garatu duten bakegileena. Ekintza konbentzituak dira zilegia zela. Beaz, hori defendituko dugu guk bururaino. Txida, 23ko eguneko lehen auzia, trenbideetan ekintza egiteagatik dutariko 9 gaur auziperatuak dira. Berrikuntza atalari tartea egingo diogu. Bagenekien Antzolako enpresa bateko pieza batzuk osatzen dutela, mundu mailako partikula azeleradore edota atomoen azterketa gune nagusieneko ekarpena badela. Baina aurretxun, exoeskeletoari dagokionean berrikuntzak ere bai.
Guazela, baina joan aurretik, guazen Iruñera. Bertan, Iruña beltzaren jardunaldiak bukatutzat eman da, egunotan bertan garatu den giro ilun horren berri ekarriko dizugu. Arteko giro horietatik bestelako doinu batzuetara duplaren azkenarekin esango dizugu gaur agur. Kolpez kolpeko lantaldea bezalaxe, alta gama. Aio, ondo izan. Ondoan izango nauzuetenetan, larun batetan, tastelen goizetan, berdin maite zaituztet benetan.